Katxeslamo. Iepala. Meka, harrapatu it. Hemen. Eharra, umian kamiseta. Horra eroizait eta makila autopatuet eta honekin ezin hobe moldatu naiz. Taki zertako dan baina hau. Eskiatzeko, baina ez daka hemen. Kaixo, Izaskun? Kaixo. Onge torri? Eskerrik asko. Ze bakoitza makil batekin? Bai, hori dirudi. Zer bihar da? Hau, zer da? Zertako da zehazki? Batekin ez dugu zer egiten. Hau dira iparmartxako makillak edo... Eskiak erabai behar ditugu? Nola, iparmartxa? Bai, iparmartxa. Nordin Walking hori? Hori da. Ai, ama. Biak behar dira, praktikatzeko. Biak behar ditu, bale. Eta, zu hauekin etorri zea, martxan? Kotxez, baina kotxe barben ekarri ditut. Bai, egia zan Nordin Walking, nik araban indadakat behin, eta oso goia da, zatikan eskuak, gorputz guztia martxan jartzen da honekin, ez da? Hori da, lortzen duzu gorputzaren 180 giharrak martxan jartzen. Bai, eta beste 10 ze lepua moitu behar deo, edo? Barre egiten baduzu, lortzen duzu... 100. 100, hori da. Gaur 100 bilagoaz. Takit ondo ni joan, Ondo ni joan. Bai, oso ondo, primeran. Hobetu daiteke, baina ondo zoaz. Bai, seguru baiet. Zindeagakoaz, nola jun behar dauekin? Bueno, makila hauek beti eraman behar dira etxanda. Beti etxanda, bai. Ez makulua bezala, ez da? Hori da. Honela, lortzen dugu bultzada aurrera. Hori dago bilatzen duguna. Eta gero ikusten duna zen garrantzitsuari bai, ni esplikatu zuen bergaren, askatu inbiar da eskua, gero heldu, ez dakit. Bueno, makila lurrea jotzen duen momentuan, eskua itxita eramaten dugu eta hemen bultzada hasten da. Bai. Egiten dugu indarra lurrearen kontra, eta aldakatik atzera, eskua pasatzen dugunean, zabaltzen da, bultzada ez mosteko. Vale. Eta gero ere bai, esaten du hola, eskutako odolak eta hobeto garraiatzen diala, ez da? Hori da, eskua zabaltzen eta aizten eramaten dugunez, eskuak ez dira onditzen. Bueno, Izaskun bengoa, eskerrik asko tortzeatik, guri hau dena erakusteatik, baino zu gaina txapelduna zea hontan, ez da? Eta asteburu hontan dakazu beste lehiaketa bat. Bai, bihar daukagu txapelketa garrantzitsu bat, Espainiako taldekako txapelketa, Huelban ospatuko da, eta nire talde balentxerrarekin parte hartuko dut bertan. Ona, eta ze garaipenan bila zatuzte, txapela eta guztine zuetorri edo zein da helburua? Bueno, iaz garailatera ginen eta aurtengo helburua ere da aurrean egotea, noski. Ona. Launak, adi, asko ikasiko deu, errez eta berezi bat ingo deu, eta aldi berian, esan dakua, kirola Nordin Walking nola iten dan, ikasi. Venga, guazen, ikasi netetan. Guazen, ba. Jepa, guazen, jo. Bueno, lagunak eta Izaskun, garatuko izuet, pausuz, nondik noa ibiliko gehan, kuskusan entxalada bitiko garaian. Eramango du kuskusa, ingo deula ontzi baten jarri, ura egosi, bertara bota, eta bere beruakin eta zetasunakin pres geldituko da. Gero ingo deu, aberaztu hemen dauden osagai guztiekin. Dakau gazta pekorinua, dakau pekaneko intxaurrak, dazkau datiliak, zagarra, gero dakau hemen menta ostuak, albaka, perexila ere bai, txikituko deu, eta ingo deu, aberaztu kuskusa. Eta izango plateran oinarria. Baina bi gauza ingo ditugu lagungarri. Ingo deuna da, gainetikan botatzeko alino berezi bat, ingo deuna da hemendikan azalak endu, mamila potontzi baten sartuko deu, arrautza egosila ere bai, ziapea, estila, dena birrinduko deu, eta gero gatza pixkatekin eta olioakin ligatuko deu, eta gainetik botako dio kuskusai. Eta patatakin ingo deu zerbait berezia ere bai. Ingo deuna da zuritu, ingo deuna da raiatu, fin-fina, eta zukatu, urak enduko aldeun dana. Eta gero ingo deuna da hemen dakat papela, dala labeko papela, ingo deu bertan jarri patata, zanpatuko deu, eta behin zanpatuta honean, hola, talotxo bat bezala gelditukoa, eta patata hori sartaitikan pasatuko deu. Ingo deu zu erdilan, bestela gogorra gelditzea. Zu erdilan, lasai, alde batetik, beste aldetik, eta gero ingo deuna da, platera eratzeko gaian, azpin patata jarri, gero jarriko deu kuskusa alineatua, eta
gainetikan, indeun emulsio hau. Ados? Ba, izema gauza. Zenba gauza? Ba, lasai jungo gea, ikusiko zu. Ni jarriko dena da, ura egosten jartzeko martxan gure kuskusa, eta zu jungo zea patata zuritu eta raiatu inbiar da, bale? Bale. Hemen dakau, horia, emango zut behitu boltxo bat, eta ingo desuna da, zuritu eta gero, nahi pasa uretatik pasako dugu garbitzeko, eta hemen raiadore finonekin dena raiatuko dugu. Primeran. Venga, zukalden zemuz moldatzen zea, ondo? Primeran, bai. Egunero baskaria prestatzen dut, así que... Orduan, ni baino abillo izango zea seguruna. Bueno, ingo detena da, nik esan deten bezala, kuskusa martxan jarri, eta hori tekore bai ingo det beste boltxo bat hartu, hemen ura berotzen jarri, eta behin irekiten da honean, bertara bota, eta bere beruakin iten da. Halko zan baitere botara kasuelara eta bertan negozi. Baina beruakin nahiko bere puntxuan gelditzen da, alegia. Bueno, kontatu, Nordin Walking. Euskaraz nola, ipar martxa edo ibilketa nordikoa ere. Ibilketa nordikoa, bale. Nolatan, hasi zinean Nordin Walking honekin, badakitzu txirrindularia izan zehala, ez da? Bai, ni txirrindularitza praktikatu nuen, eta orain dela 6 urte, ikastaro batean, ezagutu nuen ipar martxa, eta hortiko makillak ez ditut utzi. Ez ditut utzi? Eta txirrindu ez dezu berriro hartu? Bai, jarraitzen dut praktikatzen. Gainera egiten dut errepideko txirrindularitza, mendikoa, eta orain hasi naiz grabelarekin ere. Katxiz lamar, dana, ilaizte ondarretan da dana ibiliko zea. Bueno. Ondo. Eta, zer onura dazka ipar martxa honek? Zergatik handa hain ona gure gorputzantzako? Ba, ibiltzerakoan, lortzen dugu gure gorputzaren 60% giharrak martxan jartzen edo uskurtzen. Eta makilekin, ailegatzen gara 80%. Eta barre baldin bagoaz, 100%. 100%, onda. Ba, egia esan, zehazuk oinezoaz, eta esatezu, gehiena hemendik bera iten dizu lanak. Korek edo pixka bat, baina ja aztezean eskukin bultzatzen, esan dezuna, 180 martxan jartzen dezu, ez da? Hori da, zen, eta makilla hartuta dara mazu, egin behar duzu indarra lurrearen kontra, eta ja azten zara eskua, besoa, bizkarra, eta gerrialdea uskurtzen. Vale, eta askotan gaine egiten dizun pixkat, ez dakit zuzenago jutia, hobetoko jutia ere bai, ez da? Bai, korea edo gerrialdea aktibatzen delako, eta horrek egiten duena da, bizkarra luzatu eta itxura hobeagoa eraman, eta hobeagoa eta osasuntsuagoa. Osasuntsuagoa. Nundikan da, bueno, Nordin Walking, hau iparraldetik etorriko da, ez da? Ipar gainean, nundikan, nun asmatu zen kirolau? Ba, kirolau nahiko berria da, 100 urte baino gutxiagoko historia dauka. Eta Europako iparraldeko lurraldetatik dator, Finlandia eta lurralde horietatik. Ipar eskiatik dator. Ah, bale. Bai, da pixkat eskia fondo, baino eski gabe eta lurri gabe, ez da? Antzeko, ipar eskiatzaileek udan hasi ziren beraien makilekin, mendira joaten, eta hortik dator ipar martxa. Vale, ados. Eta, ekin hartu patata eta zuritu, hori galdetuko nuen, bai. Bai, zuritu eta gero reiatu, bale? Oso ondo. Eta, hau adibidez, jende guztintzako da? Bai aurrentzako, bai helduentzako, danak aldute praktikatu? Noski baietz, denentzako da ona. Gertatzen dena da, ez dagoela modan. Orduan, gazteak ez direla animatzen praktikatzera. Gehien egiten duten dira nagusiak, eta, bueno, makilla tartean dagoenez, Ja, emateko heldua zaudela, ez da? Hori da, eta jendeak ez du nahi nagusia sentitzea edo bestei erakustea nagusia edo makil baten beharra dugula. Eta azken finean makillak egiten diguna da, ipar martxako makilekin lortzen duguna da bultzada aurrera. Abiadura arintzeko. Eta, orduan, zula azterketa bat iten bazu oinez edo korrika edo makilla hauekin hobetu iten dezu marka? Noski baietz, bai, azkarrago Normalien oinez bezala jute zate, azkarro bezala. Jendeak korrika ere bai joten da makillekin? Ez que, azterketetan, erreglamento bat dago. Eta hien artean, arau batek esaten du, beti lurrean izan behar dugula oin bat eta kontrako aldeko makilla. Ezin ditugu oinak, bi oinak airean izan momentu berean. Vale, da pixkat dia, nola egitzen dia beste, nola da beste kirol hori? Martxa atletikoa. Oiek beti oin bat eraman behar dute lurrean. Hori zenekin inventatuzun, korrikatzekin egiten edo, batutan ematen duen martxatan, nola ez? Bueno, badakizu gertatzen den, abiadura lortzeko, eta bi oinak momentu berean airean ez izateko, egiten dutena da aldaken rotazioa eta oszilazioa. Bata gora eta bestea bera. Guk ere egiten dugu rotazioa.
mugimendu hau. Baina gu, ezin ditugu horrela aldaka mugitu, gora eta bera. Eta hor urdun dago joesa beti adi eta penalizatu egiten dute moltzen badezu aldaka edo hanka bat altzata balin bakazu, o bilak altzata balin bazkazu? Bai, arbitroak daude zirkuituan zehar banatuta, eta reglamentoa betetzen ez badugu, zigortzen digute txartelak ateratzen eta azkenean denbora galtzen duzu. Vale. Ona. Bueno, eta esan dezu, Huelvan dakazuela lasterketa, baino esan dezu dakazuela taldian, ezta? Hori da. Zenbat zeate taldian eta nola izango da lasterketa hau? Bueno, nire taldea Valentziarra da, Bai. Iparmartxako talde handiena, Bai. da momentu hauetan, eta taldean gaude 100 pertsona inguru, baina lasterketa horretan atera behar gara 4 eta 8 nesken artean. Eta konbokatoria da aldao. Hori da. Vale. Eta lehenengo 4ak ematen dizkiete puntuak taldeari. Vale, ateatzen dian lehenengo 4ak iten dute puntuatu taldeantzako. Ailegatzen diren lehenengo 4ak. Vale. Eta puntu gutxien lortzen duen taldeak garaia ateratzen da. Horrela egiten da sailkapena. Alderantziz, puntu gutxien lortu behar dia? Claro, zen eta lehena ailegatzen bazara, zure taldeari ematen diozu puntu bat, 3garrena ailegatzen bazara 3. Ados. Orduan, puntu horiek batu eskero, ateratzen den puntu zenbakia. gutxien dituena irabazten da. Hori da. Eta zeintzuk dia arerio gogorrenako? Hau, zer da, estatu mailako lasterketa bat, o europeua edo nungoa da? Bueno, Euskal Herria mailan badugu lasterketa bat. Bai. Daukagu Euskadi eta Nafarrako Iparmartxako kopa. Bai. Gero estatu mailan ditugu Espainiako banakako txapelketak, taldekako txapelketak, Espainiako taldekako txapelketak eta autonomia erkidegoko txapelketak. Aurten joango gara Zeutara txapelketa hori egitera. Eta horretaz gain dago Espainiako kopa bat. 4 frogataz osatuta dago eta lortzen dituzun, 4 froga horietan lortzen dituzun 3 emaitza hoberenak zenbatzen dute sailkapen nagusiarako. Bat kendu alda orduan, ez da? Hori da. Txarrena kendu iten da, eta beste 3 balio dute. Hori da. Vale. Eta lehiaketak, adibidez, bueno, esan dezu guain dakazuna Huelvan edo bestiak, danak distantzi berdinekoak dira, antzekoak dira, disnibela handia dakae, edo asfalton goaz, belarretan zoazte, nola zoazte? Distantziak 10 eta 15 kilometro tartekoak dira. Vale. Eta aldapa gehienez 400 metroko aldapa izan aldugu. Eta joan gaitezke menditik edo kaletatik, berdin dio. Leku guztietan praktikatu daiteke. Egiten duguna da, horren arabera, makileitakoak entzen dizkiegu. Bale, ikusi bai takito batzu dazkala, eta takuan barruan zer dakae? Eskiatzeko makilan berdina edo... Tako barruan daude punta batzu, punta metalikoak. Vale. Orduan, belarreti joaten garenean, takori gabe joaten gara. Vale, eta aldezue jarrita kendu eta ibiltzen zate jarrita kentzen lehiaketa barruan? Bai, batzutan bai, utzitan, Baina batzutan bai gertatzen dela hori. Ados. Eta distantziak esan dezu 500? Distantziak dira 10 eta 15 kilometro tartekoak. Vale, 10 eta 15 kilometro. Eta normalean zirkuito moduan. Vale. 3 kilometrotako zirkuitoak. Eta bueltak ematen bertan. Bai, eta epailak daudenez, kontrolatu behar dute teknika. Claro, ados. Nola zoaz patata horrekin? Baina amaitzen. Oso ondo. Betu, guain gauza bat ingo dugu, Horratea esun patata hori guztiai, gero ondo iteko talito beberezia inbiar deuna da sukatu. Eta sukatzeko jarriko izut hemen, betu, ikusten dezu nola ur desiente ateratzen zaio patatai? Baitu ingo deuna da guain, hau dena atera, hemen barruan gelditu zaiguna ere bai, eta ingo detena da, hau honea ekarri, hemen txe, hemen jarri, ateratzen dan, den ondo aprobetxatzeko, hau bertan jarri, ire bai etorri honea, dena barruan, eta ingo deuna da pixkat, betu, mingaina bat emango izut, eta mingaina honekin, hori bera gota organikoa, mingaina honekin ingo deuna da, saiatu kentzen aldeun ur guztiena, bale? Bale, hemen, kuskusa bitu nola zidan pustutzen, Esan dizueten bezala, ja, bere beruakin nahikoa da. Hemen ja gazta pikatzen, zagarra pikatzen, bagoaz aurreaka, oire listoak hau, eta ingo deuna da, lehendabiziko erreportaia ikustea jungo gea. Ados? Bai. Zehazki jungo gea biokea, ikusiko zue janaria prestatzen dute etxea eramateko, eta gaurkoan indizkigue kukulu berezi batzuk, baratzatan ahundia bila, eta ikusiko zue, ze prestaketa simple, baino ederra induen. Goazen ikastea.
Kaixo Joseba, egunon, hemen gaude Oiartzunen, Rebeka eta Pablo gara, eta ongi etorri gure proiektu ezagutzea, biok, gure eramateko janari den da. Biok zabaldu genuen martxoak 24. Eta proiektu honen atzean, Rebeka eta biok gaude, horregatik biok da den da. Eta ni orain dela Galiziatik etorri nintzen, eta gero Zuberoa jatetxean lan egin nuen 18 urtez. Orain dela 2 urte Zuberoa jatetxea itxi zuen, eta proiektu honi forma ematen hasi ginen. Bioken helburua da jendeak egunero kalitatezko janaria eskuratzeko aukera izatea, modu eroso batean. Gure sukaldaritza garaikoa da, barazkiak protagonista izatea gustatzen zaigu, baina haragi eta arrain aukera batzuk ere eskaintzen dugu. Hemen bioken bi eskaintza ditugu, pixura eta menua. Pixura tradizionalagoa da, eta menua pixkat gastronomikoagoa da. Adibidez, pixura normalian dakagu ensaladilla, muturrak, masaia, kroketa batzuk, batzuetan arrai sopa, eta gero menuan bi plater eta postre bat. Dena bertan egina dago. Esan dudan bezala, bioken garaiko eta bertako produktuak erabiltzen ditugu. Eta orain, konprobatuko duzue. Bagoaz Oiartzungo Elika Kooperatibara gaurko errezetan erabiliko ditugun barazkiak hartzea. Kukuluak. Hemen dakagu gure kukuluak, Albak Elika Kooperatiba jaso dituenak, eta orain biokeragoaz sukaldatzea. Bueno, hemen gaude bioken sukaldean, eta gaurko errezeta kukuluak plantxan pesto gorriarekin izango da. Horretarako kanpoko hostuak kenduko ditugu, eta ondo garbituko ditugu kukuluak. Gero kukuluak poltsa batean jarriko ditugu, eta utzean ipiniko ditugu. Gero labian sartuko ditugu, lurrina moduan, eta 85 gradutan. Hau da, temperatura baxuan. 10 minutu ondoren, aterako ditugu labetik eta urotzetan sartuko ditugu. Gero, moztu behar dira, erditik eta plantxan jarri. Pesto gorria egiteko behar ditugu oliba olioa, albaka, parmesano gazta, baratxuria, tomate lehorra eta almendra. Ondo birrinduko dugu dena eta listo. Orain, ajo blanko egingo dugu. Eta zer behar dugu? Atxokogia, oliba olioa, almendra gordina eta baratxuria. Eta osagai guztiak ondo nahastu behar dira. Badugu dena prest eta platera aurkeztuko dugu. Oinarrian ajo blankoa jarriko dugu, gero kukuluak plantxan eta gainean pesto gorria. Eta apaintzeko gure platerak almendra batzuk. Errezeta hau sortu zen garaiko eta bertako produktua erabiltzeko. Eta nola ez, errezeta hau gurea da. Errezeta honetan 3 zatiak ondo uztartzen dira. Alde batetik ajo blankoa freskotasuna ematen dio, eta beste aldetik pesto gorria dakagu aliño moduan. Bueno, Joseba, hau da gure proposamena, ja badakizu non gauden, bioken Oiartzunen. Agur! Aupa Pablo, aupa Rebeka, eta nola ez, aupa bilok. Ze gauza hona eta ze proiektu, etxera mateko, dana ondo, eta hi Galizia erra izan da, ze ondo hitzeitiken euskeraz. Agar nahi zoitortzea izen honea gurekin zugaldatzea, eta beste errezta baterako guzteiguk. Nik usten detain ondo hitzeiten dula euskeraz, nola hilariokin da egon hain beste urte, olako etxe euskaldun jatetxear batian, zukaldaritza ondo ikasiken bezala, euskeraz iten de bai. Besarka hondi bat bikote, eta esan dakua. Hemen hongo gaitu girezai. Gurean jarraituko dugu. Beitu hemen, beste 5 minutu hauetan, ja beitu nola zo, ja zela gorputza, ja hartu du gorputza. Ingo deuna da guain, jarraituko eta osagaia txikitzen. Bai datilak, bai belarrak, eta zuk hemen behar diazuna da, beitu talotxoa prestatu behar dezu. Eta talotxoi prestatzeko, ez dakitin bat haunditia, edo bi txikiago igual gero erresago plantxan diteko, bat zaiatuko nahi ziten haundia. Ingo zuna da hemen jarri, zabaldu aldezun guztiena,
Eta gero jarriko jozu ja bestia gainean, eta zabalduko dugu guztiz. Vale? Vale, Venga, primeran. hoi zure kontu, eta nik jungunez gainuntzeko osagaiak mosten, eta inbertena da arrautza egosten jarri ere bai. Vale, hemen, bago atxerek etxarraka. Bueno, eta badakigu Nordin Walken edo Ipar martxa. Ipar martxa ez gelditzen. Ipar martxan badakazula garaipen bat baino gehiago, ezta? Bai. Nun lortu dituzu garaipen hau eta zein izan da hori? Ze palmaresa dakazu? Bueno, momentuz Espainiako txapelduna naiz, banakako txapelduna bitan. Vale. Eta gero Espainiako kopa lau aldiz irabazi dut. Jope, Bai, eta Euskal Selekzioarekin lau aldiz izan gara Espainiako txapeldunak. Hori esan dezuna taldetan, ezta? Bai, eta taldeko ere lau Espainiako txapelketak ditut. Jode, izaskuna aiatu da honea eta hortzabiltza marka guztiak hausten, ezta? Bueno, gustatzen zait eta ematen du ondo egiten dudala. Behintzat azkar. Bai, azkar eta ondo. Bai, eta teknika Bai. ondo egiten. Tarjeta asko ateatzen izkizue? Hasieran bai, Hasieran bai, baten bat, baina orain ez, orain lortu du teknika ondo ona Vale. egiten. Zer da zaiena teknika hortan harrapatzea? Zer da zaiena horren txartelaik ez harrapatzeko? Zertan hanka sartzen zen duen? Bueno, epailek asko begiratzen dituzte besoak. Makinarekin lurra ikutzeko momentuan, Bai. fijatzen dira ukondoan. Bai. Eta lerro honetatik aurre esan behar duzu. Hemen hasten da bultzada, bai, hemen. Vale. Hemen aurrean. Eta? Horrela ez du balio. Osea, ezin da okertu? Ez. Zuzen egon behar du? Bueno, fleksio naturala, ukondoaren Vale, fleksio naturala vale, mantendu behar vale. duzu. Eta mugimendua atera behar da sorbaldatik. Vale. Besoa mugitu behar dira pendulo moduan. Eta ukalondua orduan horrek ez du balio. Horrela egiten duzuna da makila vertikala jarri. Eta ez duzu bultzadarik jasotzen. Jode, zuretako kerro. Hori da. Eta orduan zergatik jartzen dizu multa, ze bako egiten bazu guzuk galtzen dezu denbora, Zer ezta? eta hori ez da... Kirola ondo iteko, ezta? Hori da. Ja. Bi gauzak bereiztu behar dira alde batetik. Bai. Abantaia ematen dizutena besteekiko eta kirola egiten egotea. Hau da, behintzat minimo batzuk daude. Claro. Hori da. Ados. Eta... Eta beste gauza gehiago ere daude, Epaileak ere beste gauza askotan fijatzen dira. Ze gauza, adibidez? Emetik hemen hasten da bultzada, Bai. eta eskua pasatu behar da aldakatik atzera. Hemen lehioa utzi behar dugu, besoa, atzeko besoa, Osea, ezin da honean jota berrio osua egin behar du. atzeraino. Vale. Hori da, eta hemen askatzen dugu makila. Vale. Eta ez Hemen badezu itxita? askatzen ebai, txartela? Edo Bueno, askatze horrek ez du... makila eskatzen dizu askatzea, bestela ezin zara urrun eraman, Ja. eskua. Claro, osea, eskatzen badezu, eskatu iten dizu gorputzak, Hori da, ezta? eskatzen dizu. Hori da. Bueno, eta hau dena ipar martxan, vale. Baina badakit txirrendularitzan, egundoko lorpenak dazkazula, ezta? Bai, gazteagoa nintzenean. Beti gazte, izasko, Bai, beti gazte. bueno. Gazteago, oso ondo esan da, Bai, gazteago, hori da. guaine bai gazte. Eta, zenbat urtetxokin hasi zinan bizikletan ibiltzen? 14 urtekin. Eta hor zein da gazun palmaresa? Bueno, Espainiako txapelduna izan nintzen 6 aldiz. Jope, Bai, zenbat urtekin? 15 urtekin lehenengo aldia izan Bai, zen. Bai, bere ala Osea, Open mailan 15 urtekin irabazi zenun ja, edo irabazi zenun gaztetxoena? junior kategorian. Vale. Bai, hasi Vale. nintzen. Selektibitateko urtean. Vale. Izan zen nire... Gutxik hasi zendun orduan? Bueno, adizan nuen guztia. Bai. Ondo. Eta gero, egon nintzen parte hartzen munduko 5 txapelketetan, Italiako Jope. 3 giroetan. 3 giro egin dituzu, Bai, eta Frantziako biturrak. Jope. Eta 1986 garren urteko Atlantako joku olimpikoetara. Orain Benetan? dela urteak. Jo, bai. 30 urte. Claro, Ai, claro, ama. claro. Ai, ama. Eta ze gertatu zen, olimpiadetan? Bueno, han parte hartu nuen, besterik ez. 21 urte nituen, nahiko gaztea nintzen, esperientzia txikiarekin, gutxirekin, eta erorketa bat egon zen, harrapatu ninduen, eta ezin zen nuen lasterketa amaitu. Burutu, me Hori katxiz da. la mar, Pena, baina bueno, han egon nintzen. Baina, bueno, esperientzia hor dago, ez da? Bai, orain harrapatuko banu, Me katxiz la mar, esaldu egin behar ipar onordin walkeko txapelketa ikan olimpiadetan, ose? zaila da, momentu zaila da. Ipar martxa joko olimpiko batean egotea zen, eta ez dago nazioarteko federaziorik. Ez, Ez, Ja. badaude txapelketak Europa eta
mundu mailan, Bai. baina emaitza horiek ez dira ofizialak. Jope, pena, Antolatzen dituzte enpresa pribatuak. Ja. Hori da. Eta, adibidez, Europatikan kanpo jende asko ibiltzen da, adibidez, Estatu Batutan, o Australian, Ozeanialdean bai jende ibiltzen da, kirola egiten? Ba, hor ez dut ezagutzen, bakarrik ezagutzen dudana da Europa mailan. Polonian, Frantzian, Italian bai praktikatzen dela. Vale. Eta gehiena, guandik eta iparreago, guandik eta gehiago? Bueno, handikona zabaldu da eta antzeko. Eta guain hemen indarra hartu du, asko? Bueno, adibidez, lasterketa batean nazio mailan ateratzen gara 250 partaide, Euskadi mailan 100 partaide, eta gero kaletik, bai ikusten direla pertsona praktikatzen, baina aisialdi edo osasun moduan. Ja. Bai, nire honitzan, Araban, usten dute honitzala bai, historias abokadosekin eta famili etxe baten honitzan, eta behe jutezien, nordin golkin itea, basoa, eta gero ere mende bai, usten Donostin kontxan zeudela, kuadrilla bat elkartzen ziana eta jute ziana ibiltzea eta hola, baina bai zuk esan desun bezala usten nahiko helduak ziala gelditzen zianak. Pizka sartu bentzaio gaztei grina, ez da? Ba bai, praktikatzaile gehienak dira nahiko helduak, horrezegatik ez dira gazteak hurbiltzen. Ja. Baina kirol oso polita da, zen eta gorputza osoa jartzen duzu mugimenduan. Garrantzitsua, Bai. garrantzitsua. Eta izaskun, zer da kirol honek zuri harrapatu zaituna, nola esatezula, goxatzen egin naiz behakin? Ba, txirrindularitzan gehien lantzen dituen giharrak hanketakoak ziren. Orduan, kirol honekin lortu dudana da nire gorputzaren goiko aldea lantzea. Vale. Eta horrezegatik harrapatu nau. Eta, hobeto sentitzea, azkenean, ni bizikletak ere bai egia zen, bizikletak hemen... naiz asko ibili bizikletan, baina ibili naizen ian eta hola, gerrialde hauek eta goitu inberdia, zeatik azkenean geti pixka tokertuta egiten dezu kirola, eta honekin bai pixka zuzenago eta hobeto, ez da? Hori da, kirol honekin konpentsatzen ditut itxura hoiek, itxura txar hoiek, eta azken finean eramaten duzu bizkarra flexio batekin. Eta iparmartxarekin egiten duguna da kontrakoa luzatu, zuzendu hori da. Eta guen bilak ustartzen dituzu? Zenbat egunean ibiltze zehaztian biziletan, zenbat egunean iparmartxa egiten? Ba, normalean, 4 egunetan entrenatzen dut iparmartxa, eta asteburuetan lasterketarik ez badaukat bizikletarekin ateratzen naiz. Egun bat bakarrikan deskantxo? Bueno, eske egia esan da, ni banakako entrenatzailea naiz, eta orduan kirola egunero egiten dut, eta egunero... Aparte, badakit zela, irakasle edo taldeketak kudeatzen dituzu iparmartxakin, ez da? Bueno, iparmartxako hainbat talde ditut, baina gero ematen ditut osasunari eta ongi izateari begira, banakako saioak, lokal batean. Vale, nundakazu lokal hau? Amurrion. Amurrion, vale. Eta nola egiten da? Jendea zure gana juten da, eta zer da eskatzen dizuna, o zer da kudeatzen dizuna? Gehien bat, gaur egun eskatzen didate indarreko ariketak egitea. Modan jarri dira, ikerketak daudelako, non esaten dute, indarra galtzen danean... Indarra landu behar delako, giharretarako eta ezurretarako, ona delako. Baina horre bai niguaintza ikusten den batzuk pixka pasatzen nahi diala. Ikusten dezu amona bat, hor zea, 80 kilo katxarro taltzatzen, da zezu amona kontuz, ez da? Bueno, baina horra aiegatzeko aurretik dago... Oida, pixkanaka joan behar da. Hori da, pixkanaka. Gorputza egokitzen joan behar da, eta hasieran ezara hasten karga handiekin. Hasieran gehien bat lantzen dena da itxura. Vale. Zeta itxura ona mantentzea zure bizkarra babesteko oso garrantzitsua da. Orduan, jute zaizu jendia, eta ze jute zaizu? Jende gaztetxua, jende heldua, danetik jute zaizu, o nola egiten dezu? Danetik. Danetik. Bai, badaude gazte batzuk, 18-20 urtekoak, eta gero 40 gora, gehien bat. Bai, bilatzen dute hori indarreko ariketak, bizkarrerako ariketak, stretching edo luzapenak, hipopresiboak, arnesketa lantzeko eta diafragma lantzeko. Bizka denetarik egiten dut. Eta jendia zer juten da gehiena? Gero ondartzan hor txaparrotan eta bikinitan ondo egoteko, edo nahi dulako ondo uki gorputza? Danetikak egongo dare bai. Bigarren gauza, mirakuluak egitea zaila da. Eta zerbait lortzeko, emaitza hon bat lortzeko, joan behar zara, errepikatu behar duzu. Dituzuz saioak eta ariketak. Gorputza ohitu behar da.
Bai. Eta, elikadura aldetik bai kudeatzen dituzu, edo elikadura... Ni gomendioak ematen ditut. Vale. Garrantzitsua da elikadura osasuntsua izatea, elikadura zaintzea, eta ere deskantsoa. Hiru gauza horiek kontutan izan behar dira. Oso ondo, bai, azkenean dana da korapilatzen da dana, Hori da, eta dana hori bat da, da, eta hori da. egia esan ariketazko iten bazu baino gaizki jan, gaizki, lo ez bazu ondo iten, gaizki, azkenean danetik inbierda pixka, eta barrere bai, 10% hori harrapatzeko, ez da? Noski baietz. Garrantzitsua. Bueno, lagunak, hemen itzein da itzein, eta behitu, nik ia dana setu eia kuskusa izartzeko, hor daka zagarra, gazta, datilak, hemen dazkat intxaurrak, gero botako jote bai albaka, menta eta perexila, eta kuskusa listo dakau. Arrautza egosten dakat, zurituko deu gero emulsio aiteko laranja eta estitaziapiakin, eta hau ederki jarri dezu, gero talotxua martxan jartzeko. Ingo duna bitartian, erreportai bat ikustea jungo gea, bale? Osondo. Ba, gaur zehazki jungo gea Lolin gana, eta Loli gaur erakutziko digu, ba nola kudeatu, landare, lore, lehorrak, txukun jarri, eta gero gaina, iraupen luzeak eukitzeko. Guazen ikaste. Eguerdion, Loli zein argarate naiz eta gaurkoan ikasiko dugu lore lehorrak nola antolatu gure etxean lan polit batzuk egiteko. Dakago alde batetikan estatize. Nik estatize hauek baratzan sartu nitun, azitatik atera ditut. Gero, panikulata bai landaria sartu nuen, eta labandak baitare landaria sartu nuen. Labanda hartzen da albaldin bada lehorra dagonean eta loria idekila dagonean. Noiz izaten da hori normalian eguerdi aldera. Eta gero jasotzen dugunean pixka bat lotu, edo zein lokarrekin lotu, ganbaran, sotuan, korriente pixka bat dagoen tokian, eta bai ilunetan lehortu egingo dugu. Begira, adibidez, nik hau ja dakat ikusten duzuen bezala lehortua, eta hau askoz beranduago jaso nuen, eta bueno, oraindikan ez dakat lehorra. Begira, besterikan gabe, horrela dago, nire txeko sotuan lehortzen ari da, baina hau oraindikan ez dago prest, hau bai. Zenbat, 12-14 egunez lehortzen diren normalian. Zer gehiago kontatuko dizuet, estatize da lore bat ose koloretsua, baino usairik ez daka. Orduan truko txiki bat erakutsiko dizuet. Tik-tik moztuko dugu, sartuko ditugu hemen, eta nik baditut hemen esentzia batzuk, eta sartuko dut estatize poltsan, eta gero olako kotoi batian, denako ditugu olako kotoi batian esentzia txantxa batzuk sartuko ditut, eta hori baitare boltsara sartuko dut, beste usai bat gehiago izateko. Nork ez ditu itxian olako kristalezko tarro txiki batzuk, babira, hauekin apaindu egingo dut. Kasu hontan panikulata nahiko berandu sartu nuen eta egia da orain moztu dut, baina oraindikan nahiko fresko dago. Orduan, hemendikan parte bat, besterikan gabe lotu egingo dut, eta hau bai lehortzeko, izan behar du edo garaje bat, edo ganbara, edo sotua, izan behar du nahiko iluna eta albaldin bada korriente tokia. Orduan, beti loria lehortzen da buruz bera. Guazen hasiko gara, zakutsuak egiten. Nire laguna niko, koparitu dizkit lauzako begiraze politiak, eta nik bat gustukoa dut, hau adibidez. Hemen sartuko dut, nire amatxik egiten zuen bezala, labanda. Ongi moztu behar da, ongi lehortzeko. Eguardian jasotzen badugu, asko zobeto. Sartuko ditugu horrela, osuak besterikan gabe. Boltsan sartu, nire amatxik egiten zuen, nire amatxi Mariak egiten zuen hau. Eta begira ze politia galditzen den, erresa eta goxo, besterikan gabe. Hau horrela, nik horrela sartzen ditut. Jaka, armaiura, goxo. Gero, bigarrena, hau da Gisofila panikulata. Kasu hontan, pitin bat erabili behar dut olako kristalezko tarro txiki hauetan, apaingarri bat egiteko, nizerdakit, itxian txoko baterako. Hemen motx-motxean, sartu egingo dugu, eta hori bertan nola urikan ez dioten emango, ez dioten sartuko, bertan goxo-goxo lehortu egingo da, egira.
Horreri laguntzeko, hemen sartu behar dut lehen esan dugun lavanda pixka bat, begira. Eta orain erakutsiko izut, hirugarren nire baratzako loria, da estatize. Estatize edo siempre viva bezala ezagutzen ditugu. Beste boltsa batean, hemen adibidez sartu behar dut estatize piki bat, baino nik nahi duten usaia hori lortzeko, zer egingo dut? Begira. Itxian denak baditugu lako kotoiak, besterik gabe, eta hemen botatzen galdugu guk nahi dugun esentzia. Eta hori baita ere boltsa barruan zertuko dugu. Bueno, ikusi duzue gaurkoan, baratzan ditugun loreakin zenbat aukera baditugun gure etxea txukuntzeko, gure armaioak usai goxua izateko. Gaurkoan onaraino, mila esker, Joseba, zure taldeari, eta beste bat arte, ongi paseguna, agur! Hau, Paloli, eta mila esker. Egia esan, ze polita gelditzen dian, belarrak, lorek lehortuta, eta gero belarru zaintxuak, eta nire ama jartzitu hortensiak. Baserrin bai, mozteitu hortense potolo daudenian dotore, eta jartituri bai txintxilik, baserrin eta gero kiston polita dira. Zuk lehortzen dezu loreikan? Ez ditut lehortzen, baina baitut hortentxak ere. Ba, duzu. Ikusiko zu, puri-purian daudenian, pena emateu. Baina, justo, mozten dezu, sokatxo batekin txintxilikatu buruz bera, eta gero urte guztia irauten dute. Bai. Gero, beste gauza erra, datu daula, esentzi pixka bota, usaila bota, gauza erra. Loli, mila esker, eta hurrengoare zure zaiongo gea ikasteko. Gu gurian jarraitu behar dugu, behitu, hemen nahi naiz, belarrak ateatzen, moztu eta kuskusai botatzeko, gainuntzeko zaiak esan duen bezala ja prestatuta dazkat, hemen lapikoa jarriat berotzen, bertan patata jarriko deu, eta izaskun, zukin behar dezu emulsioa esan deuna arrautze goziana, laranjana, siape eta tillana. Laranjain behar dezu, behitu, hartu horrela, eta azal guztiak kenduko jozu, bale? Nahazu hola jarri guain, eta azal guztiak kendu. Eta ja, mami guztia bertara bota. Bale? Arrautza, azalak kendutare bai, bertara bota siap eta estilla, birrinduko deu, eta gero olioa gatzakin ingozuia emulsionatu, bale? Primeran. Emango izuten olioa eta gatza, eta hor dazkazu osai guztia, ja, txirriki txarraka, hoi kudeatzeko. Bale? Eta, esan bezala hau berotzen dakat, eta nikin berretena da, hemen izaskunek prestatu duen opiltxo hau, bertara bota. Eta bertara botatzeko, ingo detena da, hemendikan iriki, eta hola papel da guzti botakoet erresago udeatzeko. Kusiko zu. Zatik anazten bana izartzen, segurazki puskatu ingo zait. Baina papela eta guzti erabiltzen badet, kusiko zu ez erresingo deun. Bueno, eta aldi berian mingainai jarraitu berdego ematen, bale? Bai. Ipar martxa egiteko, zer da bihar dana? Zapatilear batzu, makila eta listo? Bai. Erropa pixkate bai. Bueno, bai. Azteko, printzipioz, iparmartzako makillak zen, eta makilla hauek bere zaugarri berezia. Berezia dazka, ez da? Bai. Izan behar dituzte dragonera izeneko eskularru antzeko pieza batzuk. Dragonera dia eskular hor sartu den dianak eskuak, ez da? Hori da, hori printzipioz horlako makil bereziak behar ditugu. Ezin dakun dragonera gabe, makillakin? Ez, eta eskuak... Askatu inbiarri. Hori da, makilla askatzen da, atzean. Claro. Eroriko zitzaizkizun bestela. Vale. Eta gero bai, materiala, arropa, printzipioz ez, eguraldiari egokitua. Vale. Izan behar da, eta bai, garrantzitsua dira zapatilla onak eramatea, ez erortzeko eta ez labantzeko. Vale, baina, bueno, korrikalari batek eramaten ditun zapatia normalak, edo badaude bereziak bertarako. Trekinekoak eramaten ditu. Trekinekoak, vale. Ba, eta gero igual aldatuko zue, segun bat asfalton balin bada, o mendian balin bada, igual jarriko zue batzuko bestiak, ez da? Hori da, mendira joaten baldin bagara, zapatilla horiek izan dute takoa, eta bestela, lisoagoak. Lisoagoak, eta listo. Eta, adibidez, hor ikusiet makil mota desberdinak ekarri dituzula. Zergatik, zer desberdintasun daude batzutatik bestea? Ekarriko dizkizu. Ba, karri lasai. Erakutsi guri. Bueno, hauek daukate neurri zehatza. Hauek dira laserketetarako erabiltzen ditudanak. Bala, tinkoak dianak, ez da? Bai, eta hauek erabiltzen ditugu bidaietarako, mendira joateko, zen eta luzatzen dira, oso harinak dira. Beitu, ikusi jotzea, guk erabiltzen dugu, olako makiltxo bat, maletan esnobitea jute ganean, eta da, hola, bilduta dihoa, eta itezu, klak! Eta gero ja, bilatzeko laguna, sartu bada elurretan, bai. Baina ze guaia da, hau, ez da? Bai.
Horre barroa sartzen da? Oso txikia gelditzen dira, gainera oso harinak dira. Hauek 113 gramo bakarrik pisatzen dute. Tak, ona, eta ze azkar jartzen da martxan gainea, ez da? Hori da, berehala. Zenbat zen dezu, 100? 113 gramo. Eta honek, gutxio? Ba, pizka, 120, pizka gehiago bakarrik. Eta zuk zen biak erabiltzen dituzu lasterketetan, edo? Lasterketetan hauek. Hauekin ez ditu... Tinkoak dianak. Bai, vibraziorik ez ditu dalako. Ja. Baina egin alnuke lasterketa bat honekin, eta entrenatu aldut ere olako makilekin. Bale, oza, desberdintasuna da, aldala motxilan eraman errezago, ez da? Hori da. Eta bidaia egazkinez joaten baldin bazara, edo bidaia batean joaten baldin bazara, hauek ezin dituzu eraman, eta hauek bai. Ona. Eta zerbait gehiago karri ezu, horrik usa txapela eta bestiago matxuak, ez da? Hori da izaskun bengoa, ez da? Bai. Ba... Bueno, hau da nire enpresako kapela bat, eta erabiltzen du entrenamentarako eta lasterketetarako. Nordic Walking Fitness. Bai, izaskun bengoa, Nordic Walking and Fitness. Eta hemen ekarri dizuet eskumuturreko bat, ohitura osasuntsuekin. Bizitzarako maitasuna garrantzitsua da. Loa ere bai. Irribarra, ikusten dut. Bai, jarrera ona izatea. Gero zer dago, zagardua? Ez, zagardua ez. Elikadura osasuntsua. Zagarra, vale. Eguzkiaren vitamina behar dugu. Vale, garrantzitsua, bai. Oinak landu behar dira, oinak ere entrenatzen dira. Oinutzik ibili behar da askotan edo zer da oinetan. Bai, garrantzitsua da hortozik ibiltzea, eta horrela oinak indartzen dira. Bai, ez da? Eta gero indarra lantzea ere garrantzitsua da. Ona. Bai, bikain. Bau da ekarri dizuedana. Zino, be. Ijarraituko du lanean, Ekin, bai, bukatu behar deuta. Ondo goaz, landalan. Aber, hau, pixka gehiago behar du, bale, huelta mateko. Hemen, behitu kuskusa, belarrak bota ditugu. Guain botako dugu intxaurrak. Baita ere botako de zagarra. Zagarra ez dakit auketxik izangoan. Venga, dena barroa, ja moztuta da kaula. Gazta eta datillak ere, bai. Ondo. Eta, orduan, klasek, nola ematen dituzu zure klasek? Astelenetik ostiralea? Bai, hori da. Goizetan, arratzaldeta? Goiz eta arratzalde? Bai, lanpillo egin behar dut. Betxeak gelditzen ez da? Bai. Ondo. Eta, Amurrion esan dezu dakazula zentroa, ez da? Hori da, ni Amurriarra naiz. Eta, deitzen da, izaskun bengoa. Hori ikusieten moduan, ez da? Izaskun bengoa, Nordic Walking and Fitnessen, eta iparmartxa egiteaz gain beste gauzak ere egiten ditut. Eta bakarri zaude hori guztian aurrian zu edo dakazu norbait gehiago laguntzeko? Batzutan, bueno, normalean txangoren bat antolatzen dudanean nire zenarra dator nirekin. Vale. Eta lasterketai buruz, badakit Huelbara zoazela, baina hori talde lana da. Zu bakarka zer helburu dakazu, zein da zure hurrengo helburua, zer irabazi nahi dezu, zerren bilazoaz? Bueno, horren ondoren, Euskal Selekzioarekin Espainiako Autonomia Erkidegoko txapelketa da aurtengo helburua. Nun burutuko da? Zeutara jango gara aurten. Vale. Bai. Eta gero... Eman, zu eman. Urrengo urtean gustatuko litzaidake atxerrira ateratzea, parte hartzera beste, kanpoko beste kirolariekin. Ea nolan nabilen. Europa mailan ja... Hori da. Eta hor adibidez denborak eta zuk ikusiko dezu no ze denbora iteituen da hor aurrian ibiliko zean edo, ez da? Ibili naiteke aurrean. Bai, ibili naiteke. Orain dela 2 urte egon nintzen Polonian eta ailegatu nintzen laugarrena eta nire kategoriako bigarrena. Jope. Eta nik uste dut orain gorago egon naitekela. Baina, bueno, hori demostratu behar da. Askoz gorago ezin da, Bueno, bai, orain dago. Bueno, lagunak, hemen txeingo diotena da honei buelta eman, hau ondo gorritu eta guantxe gatoz platera aratzea. Bueno, hemen ibiligea vuelta eta 2 vuelta eta gero, behitu zeo piltxo berezia indeun. Vale, hori listo dakau. Guain hau gainen jarri, eta ea dakau, gure errezeta bukatuta, oso ondo. Bueno, hemen hartu beharretena da, goiara handi bat. Hemen txe. Bueno, eta horze, kaxa bat ikusten dut. Ziorregi. Bai, oparitxo bat ekarri dizuet. Epa, opariak asko gustatzen ziki guri hemen, Ba, ikusi nuen Unitzerren programa, jeta batzuk arrizituela, eta esan nuen, nik zer baitere. Vale, Unitzer haundi ja. Eran beharko dut, bai, behitu. Ezagutzen dezu Unitzer behala? Bai, nirekin egin zuen IBEF.
Ona. Kirolari aparta ere bai bea, Hori da. Bai. Bakarri dizkizuet. Epa. Piruleta berezi batzuk. Gazta piruletak. Bat zuretzat. Baina zukindakoak ez? Ez. Ziorregiko, bastandegikoa. Hori da, bera egindakoa. Bezarka da, ondio bazu ere bai, ezagutza ditut, zeu? Ona. Bai, itxura ona daukate. Eta zaporia hobia, Izango dute bai ere. Bale, hemen utziko dugu guantxe bukatuko dugu. Itia, baina, ama, zeo politak, ez da? Bueno, orain doztatuko dituzue taldekoek. Irrikitan gaude, behitu hemen ingo dioguna da honi saltxatxua bota. Eta, txura gaurko platerak ere bai. Horri jarri berdio perexil pixkat. Bale, menta pixkat. Gaur ez daka bakarrikan perexila, bakarrikan menta, esja, eta baitare albaka pixka jarriko jau. Izaskun, mi esker, etortze batikan, ore bat zu hemen izatia, hemen txintxin bat ingo dugu honekin, eta gaine ez da eskutzik etorri txapela, ordi bolkin, eta guzti. Jarraitu arrakastan, Huelvatik ekarri txapela, eta jarraitu Europan ebai eurra ematen, bale? Oso ondo, eskerrik asko. Agur launak, Agur. Uxo handi bat.